Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Gaur bisitatuko dugun herrira etortzeko, Etxarri Aranatz eta Lizarra lotzen dituen N120 errepide hartu dugu. Lizarragako mendatea igaro eta lehenengo aurkitzen dugun herria ezagutuko dugu. Lezaun, bazatozte? Goazen. Lezaunek Urbasako mendizerrarekin egiten du muga iparraldean, Gesalatzko ibarrarekin ekialdean eta Deierrirekin hegoaldean. 800 metro baino gehiagoko garaierarekin Nafarroako herri altuenen artean kokatzen da. Sezioak hartuz goaz denok, kamuflajearen garaietara egokitutako... Mikel, Lezauna iritsi gara gaur, idaze guzki, pentsatzen un kristonotza pasabar genula. Bai, kasi erositzako egualdisa, Hemen ohituta zaudete, hotza pasatzen. Bai, negua luzia eta hotza da normalean, bai. Hemen esaten dugu, ez talagoten kasi ez udazkenik, ez udaberririk. Bueno, gaur etorri gara neguan begira, baina harrera egin dugu guzkiak. Mikel, Lezaunen gaude, non dago Lezaun? Bueno, Lezaun askon iritziz leku danetatik urruti. Bai? Etxarri eta Lizarra artean kokatuta gauz, 860 metro bueltan, eta mendixan sartuta. Mendian sartuta, baina, bueno. Zenbat biztanle ditu Lezaunek, ez da oso handia, ez da? Ez, inguruko herri xetatik abarzozak enduta ondixenetakoa, baina ez da oso ondixea. 250 biztanle bueltan, hor. 250 biztanle bueltan, muga da. Muga, aipatu diazu lehen grabatu horretik muga dela, atzerratik da muga, zuen kasuan. Udaletxean osaketa aldatu itzen da. 5 zinegotzi izatetik, 7 pasatzen gara. Nafarroko gobernuako lan agintzen dagoelako, eta orduan muga hortan goz. Datorren hilabetien erabakitzen da zenbat biztanle da zen, eta hor gabiz. Eta, maiatzan dira hauteskundeak, maiatza bitarte 50 hori gainditzen baduzue, aldatu beharra daukazue, naiz eta hauteskundeak maiatzan izan? Bai, hori da, taldea aurkezteko datan, 250 pasatan badie, 7 pertsona egon beharko die, bai. Bueno, ikusiko dugu zenbat tripa dauden eta nola doazen tripa horiek. Hori da. Bueno, karo, ez dugu hitz egingo galerekin, horiekin ez ditu, horiek mantenduko ditugu dena. Hori da. Lezaun, nik dakidala garai batean Deierrin zegoen, baina gaur egunez? Ez, Deierrin parte zan, baitxa Abarzoza be, Abarzoza Lezaun baino 100 urte lehena urten zan, eta Lezaun 1954an urten zan Deierritik, hasieran ez zeuken udaletxerik, orduan idazkarixa eta alkatia etxe baten egoten ziren. Ara? Bai, eta udaletxe egin bitartean, eta gero 56an ja, hemen dagoen udaletxean hasi zen lanien. Bale, orduan eraikin hau bazegoen edo sortu egin zen? Sortu egin zen, ez hauen eraikin. Kasi batera egin ziren udaletxea, eta oin gaur egun elkartea dan lokala, orduan eskola zala. Bale, orduan hori, Lezaungo elkarte hori garai batean eskola. Eskola eta goiko pisua, irakaslean etxea. Gaur egun eskolarik bada Lezaunen? Ez, oin dala 3 urte, eskola bazauen, eta baitxa Abarzozan be. Baina bisek berrikuntzak behar zituzten, eta orduen erabaki gauen 4 udalerrien artean landaremuko eskola bat itxea, gaur egun Abarzozan dauela. Hemendik 9 kilometrotara, eta inguruko neskamutiko danak aradoiez. Eta garraioa izanen dute bertara joateko, ez? Bai, oin gaur egun 17 ume doiz Lezaunetik, Abarzozara, eta danera 33 neskamutiko dauz. Ongi, moldatzen da ere. Bai. Ari naiz hartzen zuk Nafarroko euskalkia ez duzula, Ez. Eta Lezaungoa ez da horlakoa. Ez. Ja, oindala urte batzuk etorri nintzela, baina ondion arrasateko euskalkisa mantentzen da bai. Arrasatekoak badaukazue hor mantentzeko. Bai. Eta orduan, zenbat urte esan duzu hemen? 21. 21 urte joan Lezaunen. 21 urte. Ama hemengoa san, baina arrastera jun ziren bizitzen, eta asko etortzen ginen, beti. Asteburuak, uda, gabonak, eta niri beti gustatu jaten, hau. Eta gero hori, 22 urtekin hau, erabaki ginen ja hona etortzea. Bueno, aitzean jaioak, aitzera nahi, ama jaio zen ebe, baina, bueno.
Lezaun, bueno, herri askotan gertatzen da, kanpotik etortzen diren hoiek edo, sekula ez dira herrikoak izaten, baina zure herrian ere ja etzara hangoa, nongoa zara zu orain? Ba, ez dakit, esan duzen bezala, Lezaunen arrastekoa eta arrastaten Naparra esaten duztia, bai. Bueno, baina zu bertako sentituko zara. Bai, eta, bueno, nik beti esate dut, nungoa zaren, esate dut segun eta zelan portatzen zaren herri hortan, karo, lo bakarrik itxen bozu, ez zara sekula herri bateko izan, baina pixkat aktiboa bazara, Zu pixka bat baino gehiago bazarela iruditzen zait. Larrei askotan larrei, bai. Beti fregauetan sartuta. Gaur grabatzera etorri gara astearte batean, eta oso lasai ikusten dut herria, ez? Bai, oso lasai, gainera 10etako garaia da, orduan beltzaindanak oin 10etako haitzen, eta bai, normalen aste barruan oso lasaia. Asteburutan bai jaleua dagoela, Iruñatik, Arrasate, Gipuzkoaldetik jente asko dator, astebururo, oitxu daukienak, eta bai, baina aste barruan oso lasai bizi gara. Karo, zuk esan diazu, lehen garai batean etortzen zinela asteburutan, udon, eta horrela oraindik ere jende asko dago. Lezaunen oinarria dituen jendea, baina kanpoan dagoena. Kriston ohitura daukiena astebururo, eta urtero porrak Lezaunen pasetan dituztenak. San Pedroko jaixak ekaina bukaeran die, eta familia dana etorten da ordurako, eta gero oporri hilabeti hemen pasau, eta beste hilabetia hemendik junda etorri Iruñara lanera adibidez. Jente askok. Mikel, prest daude pixka bat herria ezagutzeko? Ikusi dugu hemen plaza? Ez? Bai. Bai, noski. Zuk agintzen duzu. Venga, esan, nora guaz? Bekaldera pilotalekura jugare. Bale. Pilotan aritzera? Ez dakit nik, Bai, hostak entzeko. Vale. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota, etorkizuneko gizaseme perfektua. Mikel, norak karri nauzu, esan diazu pilota lekura, pilotarik ez duzu ekarri. Ez, gaur ez, baina pilotaleko hau apurua berezisa da bai, herri askotan bezala Elizondoko pilotalekua da. Eta hori, egisa esan 2000 urtien pilotaleku estali bat intzan, eta hasieran nahiko hau itxi zen jolastu barik, baina oindala 3 urte, hasi ginen txapelketa batitzen eta Kriston harrera euki dago. 2 mailatan, Ultzamatik, Lizarraldeatik eta jentia jolasten eta Kriston harrera euki dago, eta bizitza mundotza, asteburutan, azkenien tabernabe gertu dago, herriko jentiak badaki, badauzela partiduak eta urteten da. Eta gero berezitasun bezala, dauke hemen hitz asko euskeraz dion. Eta eleskaz jartzen du, falta jarri berrien, eleskaz jartzen du, bai. Non eta Lezaunen? Lezaunen, pasa bai jartzen da pasa, baina eleskaz, eta berezisa da, frontoi gutxitan ikusten omen da eskaz hori. Zuk esan duzu euskarazko, toponioia hitz asko dago euskalduna euskarazkoak. Beraiek badakite eskaz zer den? Bai. Zer, askotan erabiliko dituzte agian hitzak, jakin gabe. Jakin gabe, bai, animali, bihorraz, badakixe ez da, baina ez dakixe euskeraz datorrela, eta bai, bitxixa. Osea, frontoia bitxia, lezaundarrak bezala, Bai, danak. Danak zarete bitxiak. Hemen Lezaunen baduzue ohitura berezirik edo? Bai, adibidez, oin pasau berri dan erregien bezperan, herriko neskamutikoak urteten die zintzarrisekin, korrikan, esaten da, erregiak bidien galdu ez daitxezen. Bale, zarat ateratzen joaten dira, bazparenik oparia nahi dut eta etorri nire txera. Hori da, repartidu dira heltzeko. Ez dauka itzenik horrek? Zencerrada esaten dira. Zencerrada. Bai, zencerrada, urteten dira, errege bezperan atzaldeko lauretan, eta gero ja 7etan kabalgata itzen da. Bale, orduan iritsi dira urtero. Bai. Funtzionatu du zencerrada horrek. Bai. Eta jarraitzen dago zintzarrixak ataraten horregatik. Zeran funtzionatu da, bai. Eta gero, datorren hilabetien inauterien bueltan, daukegu Jueves del Lardero. Zer da hori? Eskola adinen dauzen eskamutikoak, urteten dira abesten eta eskien etxietatik. Lehen garai baten emuten ziren etxien zauzen gauzak, eta oin apur bat danetatik, etxien dauzen gauzak eta dirua. Suposatzen dut arrautzak, arrautzak, txorizuak, eta lehen
genero hori erabiltzen zen, urtien zier, meriendak edo itxeko, bai? Eta oin itxen duguna da, neskamutikok saldu itxen daue gauza horiek, itxen dugu baskari bat elkartien, eta saltzen daue bildutakoa, eta gero erabiltzen dugu, ipuin kontaleixak ekarteko, edo, olako gauzetarako. Eta lan, oitxura ez da galtzen, eta diru horrei erabilpen on bat. Eta beraiek zerrekarri erabaki horretan parte hartzen dute? Bai, askotan, bai. Claro, beraiek txosak lortu dituzte, orduan? Adibidez, juntzan hastien, egon zan euskeraz, familian sukaldaritza tailer bat. Eta postore goxuak zituzten eta oso ondo gonzan, bai. Ze ongi? Bai. Azkenean, mugitzen dira, beraiek nahi dituzten gauza. Bai, eta gero gainera, lehen zaudututen moruen, kanpoko jentiak etorteko itxura asko dauko, eta askok, batez be umiak txikina dienien ondien, ekartze dituzten. Naiz eta euren herrixan eskola eguna izan, igual, saltu itxen da egun hori, eta gero, azte buruen, dauela Juez de Lardero atratatako diruakin ipuin kontalaixa, atoz eta ambientia sortzeko oso erraminta hona da, bai. Mikel, badago gauza kurioso bat, bidean zatozela, Lezauna zatozenean, eta ikusten duzu, Lezaun inguratzen den, Lezaun dermio guztia, pareta batez inguratua dago. Hori, leku askotan ez da ikusten, hemen ikusten da, dena harrizko pareta hori luze. Bai, azkenien, lehen hartu behar zenitxun baliabideak, zenitxunak ez, eta hemen mendixak oso lur gutxi dauko, zeiruen harrixa dago. Orduan, itxiturak itxeko harrixa erabiltzen zen, bai, eta garai baten oso famatuak ziren Lezauneko jentia, juten zen itxiturak itxen horre, azkenen gauza horrek itxen ikasten da. Eta zelan kilometro asko dauzen. Gero, berandu hau ez bakarrik Lezaungo derminua banatzeko, Urbasandia mendizerra banatzeko Lezaundarrak egon ziren paretak itxen, bai. Baina gero hori mantendu behar da? Bai, hori gaur egun auzolanekin mantentzen da. Abeltzainek eta herriko lurrak eruten dituzten pertsonak, auzolanekin bidez dituzte, eta asko hortan erabiltzen dut itxituren mantenimentuan, eta... Auzolana esan diazu, baina hemen ez da auzolan esaten? Ez, nire auzolan urte dut, baina hemen ozalan da. Ozalan, ez da? Bai. Hori ere, seguraski, euskaratik zetorren jakin gabe, zer den? Bai. Eta gero, lehen aipatu didazu Deierritik atera zela Lezaun, duela ia 70 bat urte, baina ez diazu aipatu zergatik, edo nik ez dizu galdetu behintzat? Arrazoia esaten dauen ez da, Deierri osatzen zauen udaletxe kontzeju danetatik, benetan abeltzaina sana zan Lezaun. Animali asko zauzen, baina diferentziakin. Orduan, zepazetan zen, zerga hondixenak animalixei jartzen jakela. Karo, gehiengoa zenez lurrak eruten zituen jentia, lurrek zerga gutxi pagetan zaben, eta animalixek asko. Eta orduen, arrazoi horietako bat, izen zen Lezaun urteteko Deierritik. Azkarrak, ez? Bai. Ez gara egon behar beste udalerriak mantentzen, guk animali asko ditugulako. Hori da, eta gero gainera ordaindutako zergak, kontzejuetan ordaindutako zergak, udaletxera zoiezen. Hau da, udaletxera Arizalan dauela, Deierriko udaletxea. Eta gero, udaletxeak banatzen zaben dirua kontzejuetan, baina esan heltzen herrixak o kontzejuak emandako dirudana esan bueltatzen berriz kontzejuera. Eta orduen, Lezaundarrak erabaki. Apostua egin zuen Lezaunek eta benga, gu gure kabuz. Gu independente. Bai. Eta hortan jarraitzen da momentuz, bai. Oso ongi. Mikel, mila esker, ateak zabaldu dizkiguzu, azalpen pila bat eman dizkiguzu, baina jarraitu behar dugu herria ezagutzen. Ondo, eskerrik asko zuei eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Mikelen bidez, herriko historia eta hainbat bitxikeri ezagutu ondoren, Basabere baserri eskola bisitatuko dugu orain. Asteburu honetan irekiko ditu ateak berriro, baina bertako langileekin egoteko aukera izan dugu. Haurrak lana mundura hurbiltzeko asmoz, hasi ziren baserri eskola gisa duela 7 urte. Baina Basaberera zetorren jende askok, maskotak ekartzen zizkiela ikusirik, beste behar bat sortu zitzaien, eta Nafarroko gobernuaren laguntzarekin era guztietako animaliak jasotzen hasi ziren. Basa fauna suspertzeko lanetan diharduen Ilundain zentroarekin eta natura babesteko zerbitzua eskaintzen duen Sepronarekin lankidetzan dihardute.
Gaur egun, balai zentroa ere badira. Hau da, edozein animalia mota har dezakete. Txalapartaren hotxak egiten ditu izoztu. Astebarruan ikastetxeekin lan egiten dute. Asteburuetan, familia eta talde antolatuekin bisita gidatuak eskainiz, eta bertan bazkaltzeko aukerarekin. Ondoren, haurrak animaliekin loturiko ekintzak ardatz dituen ludotekan aritzen dira. Aste santuko oporretan eta baita udan ere, kanpaldiak antolatzen dituzte. Eta datorren urtean, aterpetxe berria inauguratzea espero dute. Urtzen du mendialdeko soro beltzen antzigarra. Animalia ugari ikus daiteke Basaberen, baina hauetako batzuk etxean maskotatzat hartzearen arazoa ere azaldu digute. Egiten dituzten bisita gidatuetan, puntu garrantzitsu bat azpimarratzen dute. Mendialdera joan eta animalia bat ikusten badugu, ezin dugula gure etxera eraman lagunduko diogula pentsatuz. Badira horretan diharduten zentroak, administrazioak bere berreskuratze zentroak ditu, eta animalia horrekin zer egin baloratzen da. Animalia hauen artean adibidez, basurdeak, oreinak, orkatzak edo eta narrastiak daude. Mikelek aparejadore karrera amaitu zuen. Beti gustatu izan zaizkio animaliak, eta beti izan ditu, gero eta gehiago. Baserri eskola hasi zenean, ez zegoen pentsatuta hartatik bizitzea. Baizik eta animaliak zeuden bitartean, ikastetxe gutxi batzurekin tailerren bat egiten joatea eta bar, familiko harriaren jardueraren osagarri moduan. Baina uste baino hobe joan zen, eta jende gehienak errepikatu egiten du. Ikastetxeetarako adibidez, urte osoa hartua dute dagoeneko. Horregatik ari dira aterpea eraikitzen. Hilabete hoietako eskaintza zabaltzeko, eta batez ere, neguan beste lan mota batzuk egin ahal izateko. Naturgela bat egin nahi dute asteburuko ikastaro ezberdinak antolatu ahal izateko. Besteak beste, eskeletoi buruzkoak, albaitarien ingurukoak, rastreoak, falkoneria, animalien zaintza eta abar. Basabere hurbildu dizuegu, baina herrian zain dugu Natalia eta bagoaz. Ez ikusiak proiektuaren inguruan aritu da bera, eta honen nondik norakoak azalduko dizkigu. Natalia, kaixo. Lezaunen eta bildu gara gainera, lehen hemen egon naiz frontoi honetan, alkatearekin, baina orain bestaldean gaude, atzekalde horretan. Bai. Mural bat dago hemen, eta hemen bildu gara zurekin. Mural hau zer da, ba? Mural hau da Leonardak izeneko proiektu baten zati bat. Artelan desberdinez osatutako proiektua zen, eta Lezaunen kasuan murala egitea erabakitzen. Bale, esaten diazu Lezaunen kasuan, horrek zer esan nahi du? Herri gehiago daudela inplikatuak proiektu, Leonardak proiektu honetan? Hori da. Handia mankomunitateko udaletxe desberdinek parte hartu zuten, eta, bost udaletxek, eta bost artelan atera dira bertatik. Orduan, beste guztiak dira eskulturak, eta gure kasuan mural egin genuen. Bale, eta hau, zuek egina da? Osea, zuek artistak zarete zuek ere bai, edo nola da historia? Bueno, ez dakit artista Ze, karo, artelanak egitea nik ez dut balio artelan bat egiteko. Justo horretan pentsatzen eta azkenean artea edo zinegana hurbiltzeko behar hori ikusita, ez bakarrik museotan ikusten dugun zerbait. Kanpaiak, ordu bat da. Hori da. Jarraitzen alduzu. Azkenan hori, artea edo zinegana hurbiltzeko modu bat izan zen, eta eremuko beste bi emakumekin kontaktuan jarri ginen, Virginia Bosekin eta Mari Jose Rekalderekin, eta hiek izan dira pixkat gure irakaslea, gure gidariak proiektu honetan. Beraiek berez artistak dira? Hori da. Hortan aritzen dira. Hori da, bai, haiek artistak dira, eta guk buruan genukan ideia nolabait nola plazaratu lagundu ziguten.
suposatzen dut zerotik ez zinetela hasiko, ze, karo, beraiek artista dira, beraiek badakite, baina laguntzaile zaudeten horiek, arituak zineten edo nola izan da prozesua? Ez, hori da, bueno, hau landa eremuko emakumearen egunean aurkeztu zen proiektua, baina berez 5 hilabetez ibili gara hasiera batean tailer desberdinak egiten, artera hurbiltzeko tailerrak, eta bertan elkartzen ginen herri desberdinetako emakumeak, emakumeak eta gizonak, nahiz eta ideia berez emakumeen gandik atera. Eta bertan hasi ginen ikusten nola adierazten algenuen eta buruan genituen ideiak, sentimenduak, emozioak. Hori islatu nahi zenuen, eta orduan bi pertsona hauekin egin duzuena da herri bakoitzak erabaki du ze artelan egin. Zuen kasuan, murala egin duzue. Hori da, bai, gure murala izan da guretzat landa eremuko emakumea izatea zer den adierazten duen murala. Eta horregatik irudi desberdinak daude, ideia asko genituen buruan, eta denak lotzea ere ezen lan erraza izan. Horrek esan nahi du jende asko bildu zaretela? Ideia asko baldin badaude ere? Bai, azkenean beti tailer guztietan ez gara denak egon, baina batek ekartzen zuen ideia bat, edo beste batek ekartzen zuen beste bat, azkenean ere tailer horietan hitz egin ahal izan dugu, eta partekatu ahal izan dugu buruan genituen gauza horiek guztiak, eta hau da emaitza. Eta ardatza ikusten dudanez emakumea da, landa eremuko emakumea. Hori da. Zergatik plazaratu nahi zenuten emakumearen egoera edo emakumea ardatz izaten duen artelan hau? Bai, ikusten zen sakondu nahi genituela emakume desberdinen arteko harremanak, udaletxe desberdinetan zeuden emakumeen arteko harremanak, eta sareak eraiki behar genituela. Igual bakoitzak bere bizitza egiten zuelako herri batean, eta horrela sortzen da talde handiago bat. Eta herrian bertan ere, suposatzen dut, adin ezberdinak direla edo bakoitzaren nahiak edo ezberdinak direla edo, beti ibiltzen garela berdinekin edo, eta zuek nahi zenutena zen landa eremuan bizi den emakume guzti horien saretze bat. Hori da, bai. Eta gainera guk murala egitea erabaki genuen, hasiera batean iruditu zitzaigolako egingarriagoa zela, gero uste genuena baino zailagoa zela ikusi genuen, baina iruditzen zitzaigun bazela aukera bat, bai umeek, bai helduek parte hartzeko eta denek elkarrekin egiteko aukera bat. Ikusten dut, mural hau dagoela, irudi ezberdinez osatua. Irudi bakoitzak zerbait esan nahi du edo... Bai, bere osotasunean zentzua dauka, baina alde batetik adierazi nahi genuen. Landa eremuko emakumeek betidanik egin izan duten lana zein izan den, ikusgarri izan ez dena. Beste esparru batzuetan ikusi izan da haien lana, baina batez ere abeltzaintzan edo nekazaritzan han egon dira eta ez dira ikusgai izan. Orduan hori adierazi nahi genuen, beraz horregatik irudi hori edo jargian ikusten dena ere bai. Eta bestetik, beste irudi honetan ikusi dezakeguna... Hemen ere dago egia da. Bai. Adierazi nahi izan genuen, azkenan emakume horiek, gure aurretik etorri diren emakume horiek izan direla, pixka bat gure oinarria, gure sustraia, ondorengo belaunaldiak hasi ahal izateko izan dugun oinarria. Eta ondorengoak ere horregatik agertzen dira hosto batzuk, eta ondorengo belaunaldiak ere hasi ahal izateko izan diren sustraiak. Hemen ikusten dugu lelo bat ere jarri diozuela, hazi, ezi, bizi. Bai. Bertan hazi? Hori da, ezi eta bizi. Bai, bada pixka bat aldarrikapen bat, herrian hazteko, hezteko eta bizitzeko, eta aldi berean ere iruditzen zitzaigun justo lan hauek emakumeekin lotuta zeudela, haztea, heztea, haien lan bat izan dela, eta horregatik jarri genuen muralaren erdigunean. Lehen egon gara alkaterekin, Mikelekin, eta aipatu digu hastez oso lasaia dela herria, asteburutan bikoiztu egiten dela, udan hirukoiztu egiten dela.
hasi, ezi eta bizitzeko aukerak badaude Lezaunen? Bueno, bai. Zure kasua adibidez, egun Iruñan bizi zara? Bai. Naiz eta Lezaunen zauden ia egunero, ezta? Bai, nire kasuan, nire sustraiak hemen daude, eta bueltatzea espero dut. Baina bai, lanaren arabera eta etxe bizitza ere izateko aukeren arabera, ez dagoela erraza oraintxe bertan herrietan, batez ere hori esango nuke dela oztoporik handiena, ez pixkat igual ekonomikoki gai izan arte zerbait erosteko, zailtzen da prozesu hori, orduan apustu handia izaten da, behintzat horrela bizitzen dugu batzuk, kanpoan bizitzen garen batzuk. Eta, egia da, hori azken bolada hontan jendea berriz ere herrira etorri dela, bai bertan sustraiak dituen jendea, bai kanpoko jendea. Eta, tendentzia... Baina batzuk alde egin duzu ere, bai? Hori da. Baina itzultzeko asmotan. Batzuk bai, beste batzuk ez, eta, aukerak baldin badaude, nik uste asko animatuko liratekela, baina, Leonardak proiektu honetan, ikusezinak edo ez ikusiak proiektua egin duzue, etorreko dira gehiago, baduzue zerbait burutan, edo ez? Saretu duzue emakume talde hori, eta orain zer? Bai, behin aurkeztuta, behin proiektua aurkeztuta, artelanak isolatuta ez geratzeko modu bat aurkitu nahi genuen, eta sortu zen ibilbide bat, 5 artelanak, Leonardak proiektuan dauden 5 artelanak lotzeko ibilbide bat sortu zen, bizikletaz egiteko, eta proiektu bakoitzean badago azalpen txiki bat, azalpen txiki bat ideia pixkate garatzeko. Eta hemendik aurrera, orain dela 2-3 urte hasi ginen landaremuko egun ospatzen, pasaren urtean egin zen dokumental bat, aurten egin da Leonardak proiektua, eta hemendik aurrera proiektu berriak ere egingo ditugu urtero, edo behintzat datorren urtean, bai. Eta horretaz aparte, atera dira ideia asko. Ez dakit gero benetan egingarriak izango diren, baina bai, bakoitzak ikusten zituen beharrak, bai, igual kulturaldetik edo, elkartzeko behar hori batez ere. Eta hortik aurrera, ere bai suteak egon zirenaz adibidez udan gesala zen eta hor egingo da, hasiko gara berriz ere landatzen pixkat, asko zati handia erretzen. Berreskuratu nahian behintzat. Hori da, bai, eta proiektu txiki batekin hasi gara, orduan aurrera ateratzen den udaberri aldera edo. Oso ongi, Natalia. Ideiak badaude, gogoa ere bai, jendea ere bai. Hori da. Pues aurrera. Hori da, bai. Eskerrik asko. Zuei. Gustora hartu gaituzte gaur Lezaunen, eta gustora egon gara, baina maiztasunarekin gerturatzeko arrazoia eman digute ere Basaberetik. Badakizue, asteburu honetatik aurrera, ateak zabalik dituzue. Zatozte, ez zarete damutuko eta.